Ongi etorriak Do Yourself IoT ikastaroko bideo tutorial berri batetara. Gaurko ikastaroan gure irteerei potentzia ematen ikasiko dugu. LEDak alde batetara utzi eta NASAko espazioontziak martxan jartzeko adinako potentzia irteerak kontrolatuko ditugu. Gozatua. Node MCU-a duen ESP8266 txiparen GPIO-ek eman dezaketen korronte maksimoa 12 miliamperetara mugatua dagoela ikus dezakegu. Aldiz, naiz eta dokumentazio gehiegirik ez dagoen gai honetaz, Node MCU-a 20 miliampere emateko gai da bere irdera digitalean. Oso murritza da Node MCU-arekin zuzenean kontrola dezakegun gailu kopurua. Egia esan, LEDak pizteaz gain oso gauza gutxi egin ditzakegu Node MCU-a edo Arduinoarekin. Ikus dezagun nola erabili mikrokontrolagailuaren adimena, potentzia gehiago behar duten elementuak gobernatzeko. Irteera digitalen bitartez, edozein tentsio eta potentziako kargak kontrolatzeko erreleak aztertuko ditugu lehenengo. Erreleak, kargak martxan edo geldirik edukitzeko aukera emango du. Diguten eragingailu digitalak dira. Hurrengo elementuak kontrolatu ahal izango ditugu RL bitartez. Motoreak, berogailuak, elektrobalbulak edo argiak. Elementu hauekin, etxean naiz industrian erabiltzen diren gailu digitalen zatirik handiena beteko dugu. Argi izan behar duguna, RL bitartez kontrolaturiko gailuak piztuta edo itzalduta egoerak soilik izango dituztela da. RLA bera potentzia handiko elementu bat da mikrokontrolagailuarentzat. Eta RLA Node MCU bitartez gobernatzeko potentzia etapa txiki bat prestatu beharko diogu. Node MCU-a eta RLA-ren arteko potentzia etapa bat egiteko BJT transistore bat erabiliko dugu. Basea, kolektorea eta emisorea izeneko hiru pin ditu eta baseko korronte txiki baten bitartez gai da kolektore eta emisorean artean sortzen diren korronte handiak kontrolatzeko. Hau kontuan izanik, RLA kontrolatuko duen pin digitala bat kako erresistentzia bitartez transistorearen basera konektatzen da. Transistorearen emisorean lurra konektatuko dugu eta gobernatu nahi dugun RLA-ren bobina kolektorean konektatuko dugu. RLA-ren bobina, bestaldetik, behar duen tentsiora elikatuko dugu. Irtera digitalak 3,3 volt hartzean transistorea saturazioan sartuko da eta kolektorea eta emisorea zirkuitu laburtuko ditu. RLA aktibatu egingo da. Aldiz, irtera digitalak 0 volt hartzean transistorea ebakiduran egongo da eta kolektorea eta emisorea zirkuito irekian egongo dira. RLA desaktibatu egingo da. Esan RL naiz motoreak, transistorez gidatzean diodo volantea jarri behar izaten dela, karga induktiboek sortzen duten korronteagatik. Diodo honek korronte hori RL-an bertan xautzea ekarriko du eta transistorearen bizitza luzatuko du. Elektronikarik erabili nahi ez baldin badugu, RL-aren potentzia konexio hau egine izango duen relay shieldak erabil ditzakegu. Jakin RL shield hauek zero logiko bitartez aktibatzen direla eta logika inbertsoan funtzionatuko digutela gure zirkuituak. RL shield hauek beren VCC eta GND pinetan elikatzen dira, non VCC pina Node MCU-aren VIN pinera konektatu behar dugun eta GND pina berriz Node MCU-aren GND pinera. INBAT pina berriz RLA kontrolatzeko erabiltzen da eta dagokion Node MCU-aren irteera digitalari atxikituko diogu. Behin RLA gobernaturik dugula, nahikoa da RLA-ak ematen digun tentsiorik gabeko kontaktua, behar dugun potentzia elementua kontrolatzeko erabiltzea. RLA-ren kontaktu hau 230 voltako argiak, pertsianak, motorrak, elektrobalbulak eta bar gobernatzeko erabil daiteke. Tentsiorik gabeko kontaktuak izatean, ematen diguten kontrol aukera mugagabea da.
nodemekuarekin RL bat kontrolatzeko praktika bat egingo dugu jarraia. Lehenengo, IN bat pina, D0 pinea konektatuko dugu. Ondoren, iru V3 eta GND konektatuko ditugu. Konexioak ondo eginak baldin badauzkagu, RL-a elikatu egingo zaigu. Arduino IDEaren adibidetan dugun Basic ataleko Blink esketxa nodemekura igo eta RL Shieldaren IN bat pina D0-ra konektatuta, RL-a dirdirka jarri dezakegu. Ondoren, RL-aren tentsiorik gabeko kontaktua pres geratzen zaigu edozein tentsioetako karkak gobernatzeko. Beste gai bat izango da irtera digital bat erabili beharrean, irtera analogiko bat erabili behar dugunean. PWM irtera analogikoen potentzia etapak egiterako garaian, PWM maiztasunak onartzen dituen transistoreak erabiltzen dira. Ohikoenak MOSFET transistoreak dira, BJT-ak baino konmutazio maiztasun handiagoak onartzen dituztelako. Oso garrantzitsua da 3,3 voltako MOSFET logikoak aukeratzea potentziako PWM bat osatzerako garaian. STN-4N-F03L edo IRL-Z24N transistoreak erabil ditzakegu zuzenean Arduinoaren PWM irtera potentziako PWM batetara bihurtzeko. Transistoren gate source grafikan ikusi behar da nahikoa den 3,3 voltako tentsioa drenadoreko korrontea kontrolatzeko. Bestela, transistoreak ez du funtzionatuko behar den bezala. Zuzeneko konexio mota honetan, karga baxuko PWM-ak gidatu ahal izango ditugu. PWM potentzia etapa analogiko hauekin, korronte zuzeneko motoreen abiaduraren kontrola, nahiz argien dimatzearen kontrola egin ahal izango dugu. Honekin, potentzia etapa gaia maitzutaz demango dugu. Saiatu, 5 voltioko irterak alde batetara utzi eta 24 edo 220 voltiotako irterak kontrolatu. Ikusi arte!